Kaixo Isidro, saiatuko naz bideo honetan azaltzen edo ikusten zein dan sortu jatzun arazoa. Lasai egon, bideoa boizot publiko egingo eta bakarrik zuk eukiko dozu honetarako lotura. Orduan, egin doz harrera bat, jarraitzen dut, eta hurrengo ariketa ipini dutena da erantzun anitzekoa. Orduan, -5 gehi 6, -1 ipintzen badau, txarto dago erantzuna, orduan joaten da aurreko orrialdera, ipintzen duzte hori -1 erantzun dut zutela, hori ez dagoela ondo, orduan bidaltzen dut aurreko orrialdera. Ondo erantzun ezkero, joango nintzake hurrengora. Orduan ikusten dugu erantzun anitzekoak ondo funtzionaten da bela. Badaki zure problema ez da lau, zure problema hurrengoa zala. Ia ondo, erantzuna bai, berto, eta orduan hurrengora doa. Eta orain hemen, kenketak aztertuko ditugu adibidez. Eta hurrengoa ipini dut galderazkoa, edo zenbakizkoa, eta hor dekogu problema. Nik ipinten baldin badot -7, esango dit zuzena dala, eta jarraitu. Eta horrek zuri ondo urteten dutzu. Ia joango naz barriro be hasierara, emongotxet editatu, eta berriro aurre ikusiko dugu, eta joango naz kenketara, eta txarto erantzungo dut kasu honetan. Ia llegaten garen. Orduan hemen, ipiniko banu adibidez -3, ez dala zuzena, sakatu hemen, esaten dit -3 erantzun dutela, eta kontuz irakurri teoria, orduan boltatzen dut aurreko horrira, kenketen horrira. Orduan ikusten duzu funtzionaten da dela. Egia da, ez badot ipinten -3, eta ipinten badau, -1 adibidez, ez jata hori agertzen, ez da agertzen zure erantzuna -1 da, ez agertzen jata hau. Badakit, hau da zuk komentaten duzuna. Zergaitik gertatzen da hori. Nik ematen badutzet editatu. Ikusiko dugu bere tripak. Orduan, horriaren izena kenketa, galdera da zenbat da -5 kenbi. Eta orduan ipinten dut, erantzun zuzena -7 bada, gure dut edertu ipintea eta hurrengo horri aldera joan. -3 ipinten badau, ipiniko txet kontuz irakurri teoria. Baina gero ez dut ipini zer gertatuko litzateken -1 agertuko balitz. Horregaitik -1 idatzi dutenean, gero bueltaten duzte zuriarekin, utxune zuriarekin. Hori ez gertatzeko zer egin barko nuke, hemen erantzuna 3, erantzuna 4, beste kasu posible guztiak ipini. Baina karo hau, ezinezkoa da, ez dakigu ikasleak zerekin erantzungo da ben. Orduen, zure kasuan, hemen erantzun posible guztiak ipiniko bagenitu eta denetan kontuz irakurri teoria eta orrialdetara doan adirazi, orduan funtzionako leuke. Baina ez da kasu erraza. Ez dakit egokia dan horrelako ariketa batean horrelako mota bat aukeratzea. Venga gero arte.